Kaixo eta ongi etorriak magazinera, bertze egun batez gaur asteazkena da, urriak 19 eta gaurkoan bi elkarrizketa izango ditugu egunero bezala. Gaurkoan lehenik eta behin Maria Elorza, zinema zuzendariarekin egonen gara, berak A los libros y a las mujeres kanto liburua, dokumentala atera du berriki eta gainera zinemaldian gazten saria, gazten epaimaileko saria irabazi du eta hortaz pelikula berezi horretaz aritzeko aukera izango dugu berarekin hain zuzen ere, zuzendariarekin, eta ondotik bigarren elkarrizketan Borja Goitiarekin egonen gara, hain zuzen ere, Elkarrek 11. Elkar Sketch lehiaketa abiatuko duelako larun bat honetan, 22an, marrazketa bera, Iruñeatik barrena sustatzeko. Baina, has gaitezen, lehenik eta behin, betiko edukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. Urriaren 19 zen ere bai 1479an Aragoiko Fernando Bigarrena Isabel lehenengoa gaztelakoarekin ezkondu zen. Errege-erregina katolikoak Valladolideko Bibero jauregian ezkondu ziren. Ezkontza honekin, Espainia osatzeko prozesuan Aragoiko koroa eta gaztelako erresuma batzen hasi ziren. Eta 1940an Heinrich Himmler Donostian izan zen. Igeldo, Santelmo museoa eta beste hainbat gauza bisitatu eta gero, Etxegaraten bazkaldu zuen Altsasu bidean Madrilerantz zioalarik, Frankorekin egoteko xedean. Eizea egiteko asmoz etorri bazen ere, denbora guztian euria egin omen zion. Beste gauza batzuetan, artean, geroxeago, Hitler eta Frankoren artean izango zen elkarrizketa. Prestatzera etorri zen Himmler onera. Eta 1989an, Camilo José Zelak Nobel saria lortu zuen literaturan. Eta 1987ko urriaren 19an, Frank Gehry arkitekto estatubatuarrak diseinatu zuen Guggenheim Bilbao museoak ateak ireki zituen. Ikus dezagun aste honetako agenda. Asteazkenean nekazaritzaren egoera Nafarroan hitzaldia geltokin Xaloaren 25. urteurrena ospakizun zikloaren baitan, gaur bertan beraz 6etan. Eta ordu bat beranduago gaur bertan 7etan, beste hitzaldi bat, energia berriztagarriak eta klima aldaketa. Eta Nafarroko antzerki eskolan Heresia antzeslana eskainiko da 7etan. Baitere Txantrako biltokian liburu aurkezpena 7etan, beste mundu bat nahi genuen Nafarroko ezker iraultzailea 1970-1979. Ostegunean Alter Egoak antzerki zirkua 6:30 Labagunean. Eta Euskaldunen aurkezpena ere 7etan. Hortziralean 7etan Etxerik txikiena antzerkia Nafarroko antzerki eskolan. Eta 7etan gure zirkua ikuskizuna Antsoainen. Larun batean ere agenda beteta, Sanduzelaiko egunaren besta 9:30 aurrera. Emozioen eta kognizioen tandema 11etan Zibibox Sanduzelain. Arrosadian Euskara plazara besta 11:00 aurrera. Gure zirkua berriro ere 4:30 Antsoainen. Geltokin Remarket bigarren eskuko arropa salmenta eta truke azoka 11:00 aurrera zabalik egonen da. Eta Zibibox Sanduzelain arte tailerra 8:30. Azkenik Totemaretoan Eskabidean taldearen kontzertua 8:30. Bukatzeko igandean, gure zirkua 8:00 Antsoainen, eta hitzaldia Labagunean 6etan Maria Lameiro zinemagileak Paris, Texas bere film kutxunaz hitz egingo du. Ikus ditzagun egunkarien azalak. Diario de Notiziasen azalean, Jaurlaritzak HTaren aldeko apustua egin du orain, arrazoi tekniko eta ekonomikoengatik. Trena Ezkiotik eramateak Aralarko akuiferoak kaltetu ditzakela argudiatu du Foru Gobernuak. Nola nahi ere Nafarroa korridore Atlantikoaren parte izango dela ziurtatu du Ziriza kontseilariak. Argazkian Carolina Uarte, Maria Cruz Garde eta Jake Hernandez atzo Saraiko egoitzan. Eta izenburuan, detekzio goiztiarrak bularreko minbiziaren 181 tumore aurkitu ditu Nafarroan 2021an. Aurkitutako kasu inbaditzaileen 187 ez du ganglioak erasanda. Sara ikexu da 4 hilabeteko itxaronaldia dagoelako. Berri gehiagotan, Laboral Kutxak aurre ikusten du Nafarroa 3,9 hasiko dela urten.
Erkidegoko galdaren tarifak gehiegizko gastua zigortuko du. Eta Sánchezek dio Espainia izango dela Europako hazkundearen liderra 2023an. Diario de Navarran lerroburu nagusian, Nafarroak pandemia aurretik baino 16.000 bularreko minbizi proba gutxiago egin ditu. Saraik salatu du berrinbertsioen atzerapenak arazo kronikoa direla. Argazkian Amigo taldea eta izenburuan Amigok koparekin amets egin dezake. Beste berri batzuetan, Iruñeak zaintza areagotuko du 59 kamerarekin eta 300 inguru ibiliko dira guztira. Gara egunkarian, Jakes Esnalek 32 urte eta erdiko itxialdia utzi du atzean. 71 urteko loizundarrak atzo utzi zuen Lanemazengo espetxea eta urtebetez kontrolatuta egongo da eskumuturreko telematikoarekin. Ipar Euskal Herrian jaioteko presorik ez da geratzen Frantziako espetxeetan. Argazkian soldatak igotzearen aldeko mobilizazio jendetsuak, findegi frantsesetako gatazka auzi sektoriala dela bazirudien ere, protesta anitz ikusi izan zen atzo Ipar Euskal Herrian eta Frantzia osoan. Berri gehiagotan, Ziriza sailburuak dio ezkioko obsesioak ez duela zentzurik, eta Gamesak ez dizkio lakuari bere asmoak zehazten. Berri egunkarian erakusketa erraldoia 25 urte ospatzeko Bilboko Guggenheim Museoak eraikin osoa hartu du bere funtsen parte diren 110 lan ikusgai jartzeko. Atzoko egunarekin ireki zituen ateak lehen aldiz 1987an. Bertze argazki batean protestak eta izenburuan sindikatuen mezua Macroni. Greba eguna izan da Ipar Euskal Herrian Frantziako deialdiarekin batera. Lansari hobeak eta lanuzterako eskubidea defendatu dituzte. Berri gehiagotan, Abanton emaztea eta alaba hil zituen gizonari 54 urteko zigorra jarri diote. Eta Rafaela Romero, PSE-ko kidea, Euskal gizartean gertatzen ari den autokritika prozesua da gehien pozten hauena. Euskal Herria irratian berriz, Agurnek Gaubeka behatokiko kidearen hitzak ezin da izan Larragako familiek euskarari muzin egin edo herritik joateren artean erabaki behar izatea. Larragako guraso talde batek D ereduko lerro bat irekitzeko eskatu dio hezkuntza departamentuari. Aurrekariak gogoan, eskariari erantzuteko beharrezko neurriak hartzeko eskatu diote gobernuari, behatokia eta sortzen langileen babesarekin. Gehiago, aurrekontu akordioa lortu dute Ahal Duguk eta gobernuak. Eta azkenik, Felipe Uriarteren hitzak beste berri batean. Esloveniarrek natura dute haien bizitzaren ardatz nagusi. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur asteazkena giro sargoriak jarraipena izango du. Goizean aroa eguzkitsua izango da, goi-hodei batzuekin baino ez dira agertuko. Arratsaldean aldiz hodeiak ugaritu egingo dira eta zaparrada isolaturen bat bota dezake. Nafarroko zenbait lekutan, ekialdean batez ere, arratsalde gau partean trumoi ekaitzak izan daitezke. Hegoaldeko haizea tarteka harro ibiliko da, kostaldean arratsaldearen bigarren partean haizeak mendebal edo ipar-mendebaldera egin dezake eta bizi ibil daiteke. Ostegunean temperatura zertxobait jaitsiko da, baina eguraldia ezer gutxi aldatuko da aurreko egunarekiko. Ostera goizean hodei gutxi agertuko dira eta ostarteak ikusiko ditugu. Gero arratsaldean hodeitza handituz joango da eta noizean behin zaparradaren bat bota dezake. Nafarroko toki batzuetan arratsalde gau partean trumoi ekaitzak jo dezakete baita ere. Beste egun batez hegoaldeko haizea ibiliko da eta temperatura pixka bat jaitsiko den arren, maksimoak 22-27 gradu ingurukoak izango dira. Giro epelak, beraz, jarraipena izango du. A los libros y a las mujeres canto, filma, hausen dugu. Maria Elorzak aurkeztu duen filma zinemaldian, hain zuzen ere zuzendari berrien sail horretan, eta nik uste dut berak ere etzuela espero, Gazteriaren saria irabazi du, orain kontatuko digu, saria handiz irabaziko aukera zituen, baina Gazteriaren saria berezia izan da, gainera, orain kontatuko digu berek. Eta horretaz aparte, bertze hainbat tokitan aurkeztu den filma, dokumental moduko bat, orain kontatuko digu Mariak, zerren zehazki, eta baita ere, Euskal Zinemaren Irazar sarian aipamen bereziare jaso du, orain,
ez dakit, Maria, espero zuen edo ez, baina aski harrera ona behintzat izan du publiko aldetik, prentsa aldetik, eta aski proiektu pertsonala, polita, ederra, erraten duen bezala, izenburuan liburuei eta emakume kantatzen, ez? Holako laudazio bat, elogio bat. Eta, bueno, hemen dugu Maria Elorza, arratsaldeon, Maria. Arratsaldeon. Mila esker gurean egoteagatik, bueno, publikoaren eta juratuaren aldetik, harrera ona, ez dakit, nola dago gorputza zinemaldiaren ondotik? Bueno, oso ondo egia esan, poza handia eraman nuen, ja sariak jaso aurretik bakarrik zinemaldian egotearekin hori ja izan zen oso berri ona, eta bueno, aipamen berezia jasotzeak, ni gainera aspaldi duela urte batzuk egondako epaimai batean gainera, eta gero gazten aldetik ere errekonozimendu hori jasotzeak, hori harrotasun puntu bat, eta baita ere publikoarekin ondo funtzionatzen duela jakitea lasaitasuna ematen dit hemendik aurrera pelikulak egingo duen ibilbidean, ezta? Karo, zeren gainera, hau zen zure lehenengo, luze metraia, ez dakit horrela erraten den, film luzea, lehenengo egiten zenuena, labur metraiak bai egina zen dituen, eta hau lehenbiziko hori ez, jauzi hori, salto hori, eta hor, ez dakit, Maria, ez dakit, diferentzia kualitatiboa handiak daude, registro batetik bestera pasatzean? Bueno, alderdi batzuetan bai eta beste batzuetan ez. Hau da, hein handi batean film laburrekin lan egiteko izan nuen moduarekin jarraitu dut film honetan ere. Metodologia aldetik nahiko antzekoa izan da, gaia baita ere, aurrekoetan ere literaturarekin eta egunerokotasunarekin lotutako gaiak jorratu izan ditudalako, txintxua filmsekin ekoiztu dut berriro ere, beraz, alde horretatik ere, pixkat etxean jarraitu dut, baina egia da bestalde, prozesuak asko dilatatzen direla, film luze batekin ez da aurrekoetan egin izan dudan bezala kamera hartu filmatu eta handik gutxira labetik filma atera, ez beste epe batzuk izan ditut lan honetan, eta bestalde teknikoki ere beste maila bat, ez? Normalean ia nik bakarrik egiten dut dena, kasu honetan ez, filmaketa batzuk bai nik egin ditut, intimotasuna behar zelako, baina beste filmaketa batzuetan lantalde handiago batekin jun naiz, eta gero batez ere postprodukzioan fase berri batzuk sartu dira, ez? Teknikoki postprodukzio sakonago bat egin behar izan dut, teknikoekin lan egin, eta hori da, beste maila batean. Hor zauden gela horretan orduan dana bat, beraz, eman behar izan dituzu, ez? Imaginatzen dut. Bai, asko eta asko, gainera ordenagailua ez da ikusten, hortik filmatzen ari naizelako nire burua orain, baina ordenagailu honetan muntatu dut filma, eta bai mai honetan editatzen, irakurtzen, idazten, gauza asko egiten pasa ditut. Eta bai, lehen grabatzen hasi aurretik esan diazu hau nire sukaldea zela, eta alaxe da. Horrek, Maria, ez dakit horrek galdatzizut kuriosidadez. Karo, guk ikusten dugu filma behin, ez? Eta dena da oso berria eta ederra, ez? Eta estimulantea, baina, karo, zuk ikusi duzunez 40 aldiz, momentu batean ja sortzen du, ez dakit, neke moduko bat, edo lako zerbait? Bai, ez dakit nekea danitza, baina egia da horren beste aldiz ikusita, noski ez duzu objetibotasunez ikusten, eta askotan horretarako ere balio dute asko taldekideek, ez, pelikula batean, zuk ja zikinduta daukazun begirada hori kontrastatzeko nolabait, eta ez bakarrik pelikularen lantaldean daudenak, familiak, lagunek, ez, alakoek ere horretarako laguntzen dute, eta gero bestalde, ez zen gertatzen nekatzen naizenik, baina bai fasea asko pasatzen ditu dela, ez? Momentu batean ikusten dut pelikula eta zoragarria iruditzen zait, gero ikusten dut eta iruditzen zait ez duela zer balio, gero egun batean nekatuta ikusten duzu eta iruditzen zaizu ez dela ezer ulertzen, gero hurrengo egunean iruditzen zaizu hor ez dakitolako egi sakon bat dagoela, gero konturatzen zara ez dela horrela. Bai, zure izaten dut. Lagun batek kontatzen zidan bertzean, adibidez, berak idazten dituelik artikuluak eta
idatzi eta gero hasten dela irakurtzen azpitik gora. Ah, Hausteko ja buruan sortu dituzun eskema horiek, zeren bertzenaz, claro, ikusten duzu zure obra nolabait ere ja modu arron automatiko batean, ez? Como badakizu ja ze esaldi datorren, eta zuk erten zen bezala, claro, galtzen duzu hor ere, hori, sartzen zara zure kanal horretan, eta hori gero apurtzea ez zaila da, hortako behar da publikoaren ere feedback hori, ez? bai, hori da, hori da. Nik atzetik aurrerako hori ez dut egiten, azkenean ordueteko filmarekin normalean ez duzulako osorik hasieratik bukaeraraino ikusten muntatzen ari zarenean etengabe, baizik eta zatika lantzen duzu normalean, eta gero noizbehinka osorik ikusi, baina bai, ez zait teknika txarra iruditzen, igual hurrengo baterako. Maria, erraten genuen berezia izan dela, kasu honetan saria nork eman duen, eta ez, bueno, gazteen saria izan da, gazteen epaimaiak eman duena, eta, bueno, zuri haitu izut elkarrizketaren batean erraten zenuela, bueno, hori bera berezia dela, zeren filman agertzen direnak dire liburuak, eta, bueno, ja adin bateko emakumeak, ez? Orduan, ez dakit, Maria, zer gertatu da hor? Nola konektatu du gaztearekin honek? Bueno, beti publikoarekin zer gertatzen den, ez dakizu inoiz oso ongi, batzuetan aretoan baldin bazaude, bueno, vibrazioak nabaritzen dituzu, baina hala ere beti misterio bat da, ez? Hor pelikulan pantailan dagoenaren eta pertsonen artean hor gertatzen den magia hori, beti misterio bat da. Eta bai, oso harrigarria eta pozgarria iruditzen zitzaidan gazteek olako lan bat apreziatu ahal izatea. Ez bakarrik protagonistak, hori 70 urte inguruko emakumeak, baizik eta gaia ere, ez? Azken urteetan geroz eta gehiago hitz egiten delako, gazteek ez dutela irakurtzen, gazteek ez dutela literaturarekiko interesik, argi dago orain askoz gutxiago irakurtzen dela, horrekin ez dago zalantzarik, eta argi dago baita ere letrek gainbera moduko bat, ez? Bizi dutela momentu honetan, eta bueno, bide berriak esploratu behar direla esparru horretan ere. Orduan, bueno, pozgarria iruditzen zait gazteek interesa edukitzea. Uste dut baita ere protagonistak ez denak, baina gehienak irakasleak dira, gazteekin egiten dute lan, 70 urte dituzten arren, hori, gazteekin etengabe komunikazioan daude, eta badute hola freskotasun eta arintasun moduko bat. Uste dut horrek ondo funtzionatuko zuela gazteekin, pelikulan umore asko dago, eta ez bakarrik gazteekin, publikoarekin orokorrean horrek oso ondo funtzionatzen du. Nik ikusi nuen emanaldian adibidez, jendeak parre asko egin zuen, eta uste dut hori publikoak apreziatzen duela, eta suposatzen dut hortik ere jundela gazteen interesa, ez? Eta gozamena. Hori, izan behar du egun dokoa, pentsatzen du zuzendari bezala ikustea publikoa barrez edo sentitzen edo izan behar du ikaragarria. Gero erraten dute batzutan Euskal Herriko publikoa pixkat hotzagoa dela, orduan batzutan ez dakizula, ez duela espresatzen ezer, eta gero derrepente bukaeran kriston txalo zaparra da, como, ez dela pixket, hola, zaila identifikatzen, zer sentitzen du. Ez dakit, izango da ni ere euskalduna naizela, baina Ulertzen duzu baina publikoa. eroso sentitzen naiz, ez naiz inoiz gaizki sentitu Euskal Herriko publikoarekin, ez dakit. Agian ni ere alakoa naizerako. Hori da. María, a los libros y a las mujeres canto, beraz, hartu duzu gai hau, bueno, zergatik, ez dakit, badakit modu erdi espontaneo batean, atera zela, konta iguzu, nola izan zena? Egun batean amak deitu zidan, esanez behatza erdia utzi zuela istripu batean, etxeko istripu batean, liburuen apalategia gainera erori zitzaiolako. Eta bueno, amaren etxera egon nintzen, kamerarekin, ja, banuelako han irudi potente bat egongo zenaren intuizioa, eta estudioa ikusi nuenean dena liburuz beteta, paretatik apalategia erorita, estudioaren erdian, Danteren infernua erditik zatituta, eta, bueno, bai, filmatu egin nuen, eta pixkanaka hortik tiraka, amaren etxean beste hainbat grabaketa egin nituen, liburuenak, eta baita ere amarekin, hizketan, literatura, liburuek, ze paper dakaten, etxean, gure bizitzetan. Eta pixkanaka engantzatzen joan nintzen gaiarekin,
eta amari eskatu nion bere lagun batzuen etxera joan ahalko nintzen, euren liburutegiak ere filmatzea. Eta horrela beste etxe batzuetara ere sartzen hasi nintzenean, elkarrizketak grabatzen, liburuak nola kokatzen zituzten ikusten, hor ja pixkanaka argi ikusi nuen zerbait proiektu bat zegoela, ez? Agian hasieran ez nekien film luzea izango zen, edo film labur bat, eta hori, grabatzen joaten nintzen eginean, ikusten nuen hor geroz eta mami gehiago zegoela, eta batez ere nire aldetik geroz eta desio handiagoa hor sakontzen joateko. Gero, Maria, kontatzen duzu, baita ere, claro, horrek ahalbidetu zuela, halako ere espontaneidade punto bat egotea, ez? Nola baita ere, ez zegoenez proiektu bat aurretik idatzia izan behar du horrela, ez, dena finkatua ongi, claro, horrek bazuen punto espontaneo bat, eta ematen dio naturalidadea, ez? Eta hori, adibidez, nire elkarrizketatzaile bezala, egiten zait oso interesgarria, zeren, eskia, badu sensazioan dizetan horrela ateratzen direla elkarrizketa honenak. Hau da, zu joten baduzu oso enkorsetatua, ez? Elkarrizketa oso eskematizatua, pentsatzen horrela aterako duzula zehazki importantena, handizetan ez da gertatzen. Hau da, ez dakit naturalidade, improvisazioak, espontaneidadeak badu zera bat audiovisualetan aski interesgarria dena, ez? Bai, suposatzen dut metodo asko daudela, ez? Egia bilatzeko, baina niri asko gustatzen zait zentzu askotan improvisatzea, ez? Alde batetik gustatzen zait grabatzera joatea galdera guztiak eta dena ondo lotuta eduki gabe. Agian bai oinarrizko gauza batzuk, baina gustatzen zaitola momentuan probatzea eta kamera eskuan edukitzea alde batetik bestera mugitu ahal izateko, eta gero hori alde batetik pelikula bisualki ikusten baduzu ez da pelikula txukun bat, olako enkuadre oso meditatuekin, ez, badu hola berehalakotasun moduko bat, ez? Hori alde batetik, eta gero niri ere asko gustatzen zait, naiz eta asko idazten dudan, proiektua prestatzen ari naizenean, eta asko irakurtzen dudan, baina ez dakate gidoi itxi bat, ez? Gustatzen zaidalako asko zerbait grabatu, montatuta daukadanean, agian ideia berri bat sortzen zait, eta gehiago grabatzera joaten naiz, eta montatzen eta grabatzen joatea, eta pelikula honekin ere gertatu zait, hainbat, sekuentziaren bat berriro grabatu dudala, hasieran agian oso modu narratxean filmatu nuelako horrela improvisatuta, eta gero beste egun batean itzuli, eta ja patxadaz ondo errepikatu agian antzeko planoak, baina ja hobeto filmatuta, eta gustatzen zait hori, ez? Ez bakarrik momentuko espontaneidadea hori ere bai, baina bestalde ere eukitzea malgutasun hori, ez? Eta egia esan alde horretatik ere, film honekin oso gustora sentitu naiz, eta oso eskertuta nago ere, bai, askotan ez dugulako aukera, ez, horrela lan egiteko, eta txintxuarekin zentzu hortan oso ondo moldatu naiz, eta utzi didate pixkat nik nahi nuena eta sentitzen nuena egiten, nire denbora hartzen, eta hori, modu desordenatuan komila artean, ez, filmatzen, ez, errodaje klasiko bat egiten ez dakitzen bat astekoa dena jarraian, baizik eta pixkanaka pelikula osatzen joatea. Hori, oroitarazia dezakitala den, Bizket, tipo, zuk jarri duzula, ez? Norabide bat, ez zegoen, baina gero ateratzen ziren arietatik jarraika, ez? Segitu duzula, eta nizarragitak duzulan Besubion edo, ez? Toki batean, bertzean, ez? Ere badu bizket hori ikerketa lan bat, eta nik uste hori zuri pertsonalik ere egin izan zaizula, seguraski motibantea, ez? Como, ostra, ateratzen zaita ari hau eta tiratu behar dut hemendik. Eta akitzen dut, ez dakit non, ez? Horrek badu punto eder hori. Bizket oroitarazia, Oskar alegriak emak baita isketa egiten duen bezala, como joaten dela hor, ez? Tiratzen hortik. Bai, niretzako dokumentalaren xarmetako bat ere bada hori, ez? Utz dezakezula pelikula bere kabuz egiten, ia, ez? Edo zure burua jar dezakezula pelikularen inertziaren besoetan eta pixka bat zure burua eramaten utzi, ez? Eta ikusi eta bidaiatu zuk diozuna, ez? Txintxuatik esaten zidaten, ez? Bidaiatu behar dezu eta pentsatu nora joan nahi dezun, ez? Eta hori, eta Napolira joan nintzen, ez? Eta Vesuviora, eta bai, hori gozamena da, egia esan, eta aukera ematen dizu gauza asko ikasteko ere, bai, ez? Zure planetatik ateratzeak, ez? Eta ikustea
protagonistek zer kontatzen duten, edo pelikulak zer eskatzen duen, eta hor sartzea horrekin ere asko ikasten duzu. María, a los libros y a las mujeres canto, hemen hartu duzu ari hau, titulua bera, aski sugerente, ederra bere baitan egiten zait, eta, bueno, hemen kontatzen duzu gainera pixket, ez baduela olako, bueno, ez dakit parafraseatzen, bai interlokuzio bat Virgilioren, ez, hasierako, Eneidaren hasierako esaldiarekin, non erraten duen, ez, diozu, gizonei eta armei kantatuko diet, ez? Eta, bueno, ez dakit, hau den nola baitere planoa, baina akaso ere izaten aldu, ez dakit, nire ustez dimentsio eder bat momentu honetan, ez, testu inguru sozialari dagokionez, arra nahi dut, zeren baduan Ukrainiako gerra, ez, gatazkak armatuak gora egiten dute, ikusten dugu ultraeskuinaren gorakada, Italian nola datorren, Europako toki askotan, ez, eta orden, ostras, baduneretako ere bai, akaso bilatu gabe, ez, eta artetik, bizitzari egiten kantu eta egunerokotasunari egiten kantu, ere badu nahi baduzu behintzat, dimensio, ez dakit, politiko bat ere aski zaidana interesgarria, ez? Konfrontatzen du, ez? Ultraeskuinaren eta armen garai honetan erratea, haizu, ez? Arteari, edertasunari eta bizitzeko bertze modu bati kantua egitea, ez? Bai, noski baiet, jakina pelikula egiten ari nintzanean Ukrainiako oraindik etzen gertatu, justu pelikula bukatu eta hortxe gertatu zen, baina pelikulan asko hitz egiten da gerrari buruz, fascismoari buruz ere hitz egiten da, eta zuk diozun bezala oso tristea den arren gaurkotasun handiko gaia da, eta bueno, gainera nire familiaren parte bat Gipuzkoarra da, eta bestea italiarra, beraz fascismoa bizi izan duten bi herrialde, eta ematen du oso urruti dagoela, baina bi belaunaldi dira, besterik ez, eta iruditzen zait egiten dudan lan guztietan, saiatzen naiz iraganarekin konektatzen, memoriaren garrantzia aldarrikatzen, eta niretzako fascismoa beti da hori oso gai garrantzitsu bat, ez? Azkenean ere hemengo aitonek gerra zibila bizi izan zuten, baina Italiako aitonak bigarren mundu gerra, eta guk ez du gerra ezagutu, baina hortxe dago eta hortxe dago beti arriskua, ez? Hori alde batetik, memoriaren garrantzia nire lanetan. Eta gero zuk diozun bezala ere, beti saiatzen naiz, gai garaikideekin, ez? Pelikula harremanaten jartzen, ez? Iraganeko eta memoriarekin lotutako gai hauek gaur egungo kontuetara ekartzen, ez? Eta hor elkarrizketa bat sortzen saiatzen naiz, ez? Eta iruditzen zait, igual zait Virgilio edo beste erromatarrak edo idazle grekoak gaur egundik ere irakurri ditzakegula eta haiengandik asko ikas dezakegula, ez? Eta kasu honetan, naiz eta pelikularen izenburuarekin pixkat ironia tratatzen dudan Virgilioren bertsoa, baina iruditzen zait ezinbestekoa dela klasikoak irakurtzea, ez? Eta naiz eta Virgiliok poema epiko bat idatzi, asko dugu ikasteko seguraski berarengandik, ez? Eta beti gure patrimonioa zaindu behar dugu, ez? Eta gure patrimonioa ez da bakarrik gure gurasoengandik jaso ditugun etxea eta ondare material gaurkoak, baizik eta baduela 2000 urteko literaturara ere bada gure patrimonioa, ez? Eta zaindu behar dugu eta errebisatu eta hortik ikasi. Eta horri erantzun nahi diogulako, ez? Izenburuarekin ere nolabait erantzun egiten diot Virgilio hori. Baina beti hori galdu gabe perspektiba, hori, iragana beti interesgarria denarena eta askotan guk ere iragana behin eta berriro errepikatu egiten dugula. Eta, orain, pentsatzen, Maria, erraten duzu bai tituloarekin, nolabait egiten duzu interpelazioa, baina baitere filmarekin bera, ez? Zeren Eneida bera da, ez? Epika bat, ez? Erran nahi dut. Obra epiko bat, eta hau da, bertze epika forma bat, ez? Egunerokotasunarena, ez? Txikiagoa, ederragoa, ez? Xeagoa nolabait dago. Hor ere bai, dago kontraposizio bat, eta pixka erraten genuen hori dago, ez? Daude bi eredu bezala, bizi proiektu nahi baduzu, ez? Bat armena, gizonena, epika, heroiak, ez? Eta historia handiak nahi baduzu, eta bestea da
ez? Egunerokotasunarena, zaintzea bizitza bera, zaintzea pertsonak, eta hori errepresentatzen da arrasongi, ez? Emakumeetan eta liburuetan, eta etorri zait burura adibidez Santiago Albarrikok badu idatzi batean kontatzen du Alemania nazian, bueno, Bigarren Mundu Gerraren bukaeran, justo Berlin hartu eta gero, hor, karo, Berlin geratu zen xeatuta, ez? Eta orduen, kasu horretan, izan ziren emakumeak ruina hoietatik segitu zutenak pixket ateratzen berriz herri berri bat, ez? Eta horko emakume kontatzen dute nola gizon guzti horiek, ez? Kristoin epika zutenak eta, ez? Armada eta ezagik zer, gelditu ziren lur jota, justo, ez? Gerra galduta. Eta iruditzen zait ederra ere bai, pues nola emakume horiek, txak, zaintzen duten bizitza bera. Ez horregatik ederra kanto a las mujeres y a los libros. Ederra. Bai, arrazoiak azu eta bueno, txantxetan esango nuke, baina emakumeak beti daude gizonezkoek suntsitzen dutena gero berreraikitzen, ez da egia, gizonezkoek ere gauza ederrak eraiki dituzte, ez? Baina bai, emakumeek askotan lan ezkutua egin izan dute, jada zorionez gizarteak hori onartu egiten du, ez? Eta jada asko hitz egiten da horri buruz, baina egia da emakumezkoek hori askotan inurri lana egiten dutela, ez? Pixkanaka izkutuan hor lurrean gizonezkoek egan egiten duten bitartean hola abioi handi eta ikusgarrietan eta emakumezkoak hor daude pixkanaka ogi zatitxoak biltzen eta pelikulak horri buruz ere hitz egiten du noski, ez? Mende askotan zehar, liburuen izki doratuetan bakarrik gizonezkoen izenak zeuzkaten, baina horrek ez zuen esan nahi, etxe guztietan ez zegoenik emakume bat liburu horiei hautsa kentzen, eta liburu horiek iritsi bazaizkigu ez da bakarrik gizon horrek liburua idatzi zuelako, baizik eta emakume batek ere zaindu egin zuelako eta hautsa kendu ziolako, ez? Eta bai, eta gustatzen zait epika inbertitu moduko bat planteatzea pelikulan eta pentsatzea nire ama edo bere lagunak Eneas edo Akiles edo Ulises bezalako pertsonaiak ere izan daitezkela, ez? Eta protagonistak izan. Hemen dute beren epika txikia ere bai, zinemaldian, eta areto handizetan ikusterako dena. Maria, azkeneko galdera bat egin nahi dizut, bueno, karo, proiektu dokumental bera hau, egin batean da ezagutzeko horra agertzen diren pertsona joiek, ez, liburuen bitartez, eta batzutan erraten dute pertsona bat ezagutzeko zapatetan fijatu behar dela, hori entzuna dut. Zu kasu honetan liburuetan fijatzen zara, ezagutzen da, horrekin estanteria bat begiratuta ezagutzen da, pertsona bat, nola baitere? Bueno, pentsatzen dut pertsona bat ez dela inoiz erabat ezagutzen, beti dauzkagulako gure hariman txoko izkutuak edo txoko ez ezagunak, baina egia da liburen apalategiak asko esaten digula pertsonei buruz. Esango nuke apalategiak asko esaten digula batez ere denboran zehar begiratzen baduzu, ez? Ikusten baduzu pertsona horrek gaztaroan ze liburu eduki dituen eta urteak pasa ahala ze liburu joan diren apalategi horretatik, zeintzuk geratu diren, zeintzuk dauden irakurrita eta erabilita eta zeintzuk dauden oraindik berri eta distiratsu. Pentsatzen dut momentu jakin batean nahiko aleatorioa izan daitekela ere zer daukazu zure apalategian, nik adibidez ez daukat oso etxe handia, orduan agian dauzkat orain momentuan irakurri nahi ditudan liburu batzuk gero alde egingo dutenak, ez? Eta ezin dut hemen eduki nahiko nukeen guztia, orduan horretan ere, badago hori kasualidade puntu bat, badituzu oparitu dizkizuten hainbat liburu agian asko interesatzen ez zaizkizunak, baina kutxunak direnak norbait gogora ekartzen dizutelako. Baina bai, esango nuke orokorrean asko esaten dituztela gauzak guri buruz, gure liburutegiek, eta hori batez ere urteetan zehar jarraitu egiten baditugu liburutegi horiek asko esaten dutela.
Hortxen, Mariaren proposamena. Maria, a los libros y a las mujeres canto, ez dakit, non ikusten alko dugu hau, izango dugu aukerarik? Bai, izango dugu, oraindik, jaialdien zirkuitoa egiten ari da, orduan ez da ezin da areto komertzial batera ikustera joan, baina bai, Euskal Herrian mugituko da, momentuz Donostiko Zinemaldiarekin Espainia mailako estreinaldia egin da, beraz orain estatu osoko jaialdietan mugituko da, eta ja datorren urtean egingo da nazioarteko jaialdi garrantzitsu batean estreinaldia, eta hortik aurrera ere nazioartean. Baina hemen Euskal Herrian egongo dira aukera anitzak. Urrengoa Zinebin izango da, Bilbon, eta momentu honetan gertu, eta Gasteizen datorren astean ere bai, 24ean, Euskal dokumentalaren astean ikusiko da. Eta hortik aurrera seguru nago oraindik ez dakago ezer lotuta, baina seguru nago Donostin berriro ikusi ahal izango dela, eta Euskal Herri osoan zehar ere bai. Beraz, hori, adi. Beraz, pazientzia pixkat, gero liburua zorionez ere, pentsatzen dut proiektu hau, ez dakit, film hau nolabait ere, egin batean atemporala dela, ez? Eta beraz, momentu handizetan ikusteko aukera egonen dela. Oraingoz behintzat, 24ean Gasteizen, hortxen badago hurbildu nahi duenaren dako, eskaintza. Maria, hemen utziko dugu, a los libros y a las mujeres canto, proposamen horrekin, Maria Elorzaren, lehenengo film luzea, aski harrera ona izan duena, publiko aldetik, epaimai aldetik, beraz Maria zorionak, eta ea nola jarraitzen duen, atera duzun ibilbide honek. Eskerrik asko. Eta Iruñan, ea ze albizu ditugun, ze berri. Buztintxuri euntze txikiko, aitzinako bostxeko, Urubearen urbanizazioaren zati bat, oinezkoentzako eta ibilgailuentzako ireki du udalak, bide espaloi eta aparkaleku berriekin. Urbanizazioa 1,6 milioiko aurrekontuarekin, datorren urteko udaberrian amaitzea aurre ikusten da. Berri gehiagotan, Enrique Maia alkateak Andres Vallejo Ekuadorrek Espainian duen enbaixadorearen bisita jaso du. Datorren azaroan, bigarren zabalgunean, enbaixadorearen egoitza fisiko bat irekiko da, lehen aldiz, herritarrei zerbitzua emateko. Eta, Embotellando Colores instalazio artistikoak birziklatutako 3.200 botilerekin, Zibibox Iturraman plastikoaren erabilera arduratsuaren inguruan gogo eta egitera gonbidatzen du. Proiektua Tasubinsa zentroko okupazionaleko desgaitasuna duten pertsonek sortu dute, Alicia Otaegi artistaren zuzendaritzapean. Iruñarrek badakite marrazten, bai edo ez dakigu. Amekagarren elkar sketch lehiaketa aterako dute, ez dakiz zehazki lehiaketa ramar den, marrazketa lehiaketa moduko bat, orain kontatuko digute zer den zehazki hau, esku artean dugun hau, hemendik gutxira ospatuko dena, eta horretarako Borja Goitia, izuzen ere elkarteko marketing saileko kidearekin gaude, eta honetaz solasteko, Borja, arratsaldeon. Atxaldeon, Gorka. Mil esker etortzeagatik. Orduen, amekagarren elkar sketch, ameka dira, ja saioan dana bat. Maika urte. Lehenik eta behin, zer da? Zer demonio da sketch delako kontua? Nik uste ondo aurkeztu ezula, baina guk esango genuke marrazketa, ilustrazioa, afizio, eta inkluso paseatzea, txangoak egitea, afizio bezala duen oro, gozatzeko egun bat. Ikusi dezuten ez, da ona aurkeztu dezun bezala, 11. urtea da ospatzen degula egun hau, orain arte Euskal Herriko beste hiriburutan ospatu dugu, Bilbon hasi ginen, Bilbon pare bat urte eman genitun, Donostira pasa ginen 2016ko kapitalidade kulturalaren aitzakiez,
Gero Gasteizen, baita ere, Gasteizei zea eman ziotenian, Green Capital saria, eta noski Iruña falta zen. Bazen garaia. Hiriburua, hoi da, hala da. Eta bai, egia da jendiak eskatzen zigun, bezerregoak eskatzen zigun, ea noizko eta noiz. Eta zure galderari erantzun da, nik uste dut Iruñako jendiak oso ondo marrazteula. Nik uste dut, bakigu edo behintzat ala ikuste ditugu gure dendetan, elkarreko Iruñako bi dendetan, Komedias kaleko dendean eta baita ere Leireko kaleko dendan, badagola afizio handi bat marrazketari, ilustrazioari, esketxari eta arte grafikoa den orori. Badago zer nolaitere atera Iruñan. Hala ere, lehenik eta behin ongi ulertzeko, esketx hau, karo, marrazketan jantziez gauden publikoarentzat, zer da esketx bat? Bueno, esketx badakizu, anglizismo bada azken finean, baina marrazketan nahi du esan. Gertatzen dana da, esketx, street sketch edo, azken finean zer da? Hartu libreta bat, hartu arkatza bat, edo marguak, kaleratera eta ikusten dezun guztia marraztu zure libretan. Orduan, hori ikusita, guko hain dela 11 urte, eta baita ere, gure bezerluak baita ere eskatzen zigulako esan genuen. Kontxo, badago afizio bat, hemen Euskal Herrian jendeari ze gustatzen zaio, paseatzia, txangoak egitea, eta baimenira jun, edo kaletik, street hitza horrek ere, adierazten du pixkat kaleetan zehar dala, ez? Baina esan du zergatik ez dugu antolatuko horrelako bat. Eta antolatuko genuen, eta bildur pixka batekin, noski, beti bezala, baina oso ondo atea zen, eta ikusi genuen, komentatu dugun bezala, afizio handi badagola, ez, eta jendia oso ondo erantzuzula. Orduan, esan dizudan bezala, zer da, hartu libreta, hartu zure tramankuluak eta marrazteko erramientak, eta kaleratera. Eta ikusten dezuna, marraztu. Egia da, guk arau txiki batzuk jartzen ditugula, eta eskatzen dugu lau puntu marraztea. Zehazki, hortan sartu aurretik, zehazki nola funtzionatzen du? Hau da, ni apuntatzen naiz mobida honetan, zer gertatzen da egun horretan? Arrazoia duzu eta xeratik hasiko gea. Apuntatu behar da, gure webgunean elkar.eusetik abiatuta edo elkarsketch.eusetik abiatuta, edo bestela Iruñan, bai Komediaseko kaleko elkar dendan eta Leireko kaleko elkar dendan, baita ere analogikoki apuntatu daiteke, ez, izena eman daiteke. Hori oraindik ere posible da. Oraindik ere posible da, eta de hecho jaso ditugu asko, izen emate asko. Behin eta izen eman da, ez dugu ezer kobratzen, baina doainik da, eta behin eta izena eman da, urrengo larun batean, 9:30 10 tardita, Leire kaleko elkar dendan, banatuko dugu, horrelako libreta bat, Moleskine libreta bat, azagogorra eta gramajea, zaletuak jakingo dute, 165 gramoko orrialdea ditu, bada... Paper potoloa. Paper potoloa hori da, akuarela eta guzti... Akuarela eta guzti aguantatzeuna. Eta baita ere, Moleskine markako arkatzak banatuko ditugu. Horrekin batera, Medialuna parkean, 11etako bat emango dugu, txartel bat emango dugu, doain, ez da ezer pagatu behar, eta hor, pintxo batzuk, eta bokata bat, eta freskagarri bat banatuko ditugu. Eta hori eman da, 10 tarditatik aurrea, 10 tarditatik aurrea, Iruñako kaletatik barraiatuko da apuntatu diren guztiak, eta lehen komentatzen nuen bezala, 4 puntu, marrazteko 4 puntu iradokitu edo behartuko milen artian, ez, hor apuntatuta daude, gaina mapa txotxiki batian, gero nahi bali maezu, esango ditugu zeintzu dian. Eta habilida libre,
habilidad libre eta Iruñan zehar, bueno, gure nahia da ikustea, jendean dana, bere kuadernoarekin, bere arkatzakin, esan beharra dago baita ere guk arkatzak emate ditugula, baina bakoitzaren habilidadea eta bakoitzak nahi baldin badu bere erramientak eraman ditzazke, ez? 4 puntu horiek behartuta edo marraztu, etortik aurrea bakoitzak nahi duena marraztu dezala. 5 tardi, 5etan hasiko gea jasotzen kuadernoak, 6 tardik arte jartzen dugu tope, bestela asko luzatzen da, eta hortik aurrera gozatzeko eguna da, gaina uste suerte eukiko degula eta denbora, bueno, eguraldia politxa izango dela, eta orduan, perfektoa. Egia da, bai, Gorka, lehen esan duzun bezala, bada lehiaketa bat edo, lehiaketa zentzu bat badauka, txikila, baina lehiaketa zentzu txikila dauka, baina oparia potentea dira. Zergatik esaten dute lehiaketa zentzu txikila? Zeren kasu honetan, badakigu beti, badagola norbait gu baino askoz hobeto marrazten duena. Klasean beti uki genuen bat, edo laguna, eta badakigu beti, badagola jendea oso ondo marrazten da. Bueno, lehiaketa moduko honetan ez dugu bakarrikan abilezi hori puntuatzen. Gauz gehiago puntuatzen dugu. Eta gauz horien artean, diversio bat ondo pasatzea, eta hori ikusten da kuadernotan. Nor disfrutatu duen, eta kuaderno hauetan, eskin hauetan, hori isladatzea oso importantea da. Nolabait ere ez da bakarrik joan kaletik eta ea nork egiten duen teknikoki paisai baten, ez, marrazki hoberena, agian orduen begi originalagoa, ez, ikustekoa, hau bestea, ez egite, edukia bera nolabait ere baloratzea. Hala da, eta, bueno, 11. edizioa denez, mota guztitako kuadernoak ikusi ditugu, eta batzuk goza, lurrean aurkitutako hainbat gauzekin osatutako kuadernoak, eta goza da, benetan, eta hola afizio grafiko minimo daukan jendeak gozatzen du esango nukenik. Eta obra, bueno, ez dakit, ederrak usten dire kontu politak, bueno, ez dakit, adibidez, hau bera kartelean duzuena, Borja, hori bera urteren batean egindako marrazkia da? Ez, propio, ez, kasu honetan profesional bada, ardiz egindarra, Agustin Ferraz Casas, propio ediziontako indako irudia, ez? Kartel ederra. Baina bai, isladatzen du pixkat baita ere gure guna zer dan, ez? Azken finean, bueno, hartu modelo bat edo paisai bat eta isladatu kuadernoan. Egia da, Agustinek badaukara habilizia eta trebezia, ez? Eta, hombre, profesionala da, ez? Baina egia da baita ere, badagoela jende asko osona dela marrazten, beste batzuk ezain beste, baina baita ere freskotasun asko ikusten dela. Gaina sketch hitz horrek adierazten du, ez dela isladatu, paisaia isladatua perfektoki baizik eta hola ez, bi trazotan esaten dan bezala. Denetarik ikusten da eta gozada bada, benetan. Impresio bat. Impresio bat, hori da. Eta batzuk, 4-5 marrazkitxe dute, beste batzuk ez dira ez da horta iristen, eta beste batzuk, kuaderno zua marrazten dute. Bai. Bada jendea, bueno, kuaderno zua potxoloa da, eh? Bai, baina betetze dute, eta gaina baita ere politia da ikusteak jendea bere impresioak inkluso nola idazten ditun, eta bueno, olerkiak eta guzti ikuste ditugu, eta oso politia da. Gero esan beharra dago, lehen esplikatu dugun arira ez, kuaderno hori gu jasotzen degula, iten degula balorazio hori, badago repaimai bat, profesionala, eta gero, 2-3 aste barru, bueltatzen ditugu kuadernoak, noski, eta gaina bidaltzen ditugu bakoitzak nahi duen elkar dendara. Zeren esan beharra dago,
Euskal Herri osotik etortzen dela jendea. Ostras. Bai. Ez bakarrikan aurten ikusiko dugu hemen bertako jendia zenbat jende hurbiltzen dan. Badakigu beste ediziotan Iruñako jendea etorri joan dela, ez? Gutxi gara bera, Borja, nik zema jende apuntatzen da? 300 inguru. Ostra, badauka potentzia. Oain arte lortu dugu 300 bat pertsona biltzea, 200 piko, 300 azken ediziotan egia da. Eta nahiko genuke aurten baita ere hola arrakasta hori ukitzea. Jende asko apuntatu da, jada, ez dakit zea zifra zehatza, baina badakigu jende asko apuntatu dela. Eta, bueno, jendeari eskatuko nioke algi eta askari biltzeko. Bihar da azken eguna? Bihar da azken eguna, bihar da. Bueno, eta bakizue, azken orduan etortzen den jendeari ez diogu ez eskorik ematen, baina gerta daiteke aforoa betetzea. Baita ere, karo, mokautxoa, amaiketakoa eta guzti hori, limite badauka eta ezin dugu hortikan pasa. Eta horregatikan apuntatu nahi duenak lehen ibiltzeko, askari ibiltzeko. Gero, Borja, kurioso egiten da, igual, elkarrek olako zerbait sustatzea, ez? Gu beti atuko, elkar liburuak. Eta kasu honetan, marrazketa ere bai, ez dakit zergatik arte registro hori ere bai. Bai, elkarrek aspaldi intzula postua arte grafikoengatik, ez? Eta, bueno, gaur egun konsolidatuta dago negozio linea hori. Eta bai papeleria basikoan, eta bai gu arte ederrak edo, izenpe hortan biltzen dugun erramienta guztik. Eta esan beharra dago, inkluso badaudela denda batzuk oso afizionatuen artean oso kontsideratuta daudena zeren katalogo handi eta estenso badaukatelako. Baina urtea dira ja elkarrek apostu hori intzula eta pentsatzen dugu ondo aigeala. Gero aldi berean, ez dakit, ez dagoela bat lotua, baina bai badu zerikusirik, pixkat komikigintzaren kontuarekin, ez? Hori novela grafikoen kontuarekin, gero horrek ere azken aldian izan duela, azken urtetan badu presentzia. Dena lotuta dago eta pozten naiz, galdera hori itea, zeren premisi bat emango dizuet. Badakizue, elkar komikiengan beti apostatu dula, baina azken urteotan eta ikusita zen nolako masa dagoen hor, badago berpizkunde bat, sigea hainbat dendetan, hiriburutako dendetan, gure elkar komiki txokoa dena sustatzen. Badaukagu Donostin, badaukagu Gasteizen, eta hurrengoan nahiko genuke Iruñan izatea. Eta nik uste dut, hilabete hontan, espero dugu, Komedia Eskaleko elkar dendan elkar komikitxokoa irekitzea. Badut lagun bat oso komikizalea dena, beraz, uste dut oso pozik egongo dela hori. Poze gara. Egia da, dena lotuta dago, eta egia da Euskal Herrian orokorrean, eta nik esango nuke Iruñan asko, afizio grafikoa badagola, ez? Marrazketan, ilustrazioan, komikigintzan, irudigintzan, eta hori bultzatu behar da baita ere, eta guretik saiatzen gara behintzak, eta esatezu premisi txiki bat, ez? Azken finean, saiatzen nahi gala, eta hilabete honetan beharko luke izan, elkar Komedia Eskaleko komiki txokoa inauguratzea. Gonbidatuta zaudete, noski. Horre gongo gara xaloakoak, edo maila pertsonalean behintzat, handik ibiliko gara. Borja, gero, komikena bai, komeni da nik ustez, beti egitea, aklarazio bat, dagolako oso asoziatua nola baitere ez, pixkat fantasiaren munduarekin, entretenimendu, ez dakit, ez, telebasura den bezala, komikigintza. Eta, karo, uste dut, sartzen zarenean mundu horretan, ez, arte grafikoarena, novela grafikoena, komikigintzarena, nik uste dut jendea harritzen dela ze mailako historiak eta arte obrak diren komikiak. Ez que, hala ba, komikia, bederatzigarren artea, deitze zaio, eta arte bat denez, gai anitza jorratze ditu.
Ze gertatu da orain arte, pixka bat ikusi dela Anai Txikila bezala. Ez literaturan, literatura liburu bat, ez denok gora aipatu ditugu liburuak, eta bakigu zer da liburu bat, eta guztiz ados, eta bizitzan, ez dakit, norbaitek esaten zuen bezala, bizitzari bi begirada eta liburuei bat eman bertzaio, ez? Baina komikitaz ahaztu nintzen. Nik uste dut komikiei sikiera begirada erdia eman bertzaio, ez? Eta ni baita ere, afizionatua nahi zain neinean, batzuk esaten duzun bezala gozada bada, horrelako txoko batian sartzea, apala begiratu eta esan, nondik hasten naiz ni, edo zekin hasten naiz. Eta, deno dakigu, komiki gintzan zer dagoen, hasi guretik, hor daude Euskal Herrian hainbat eta hainbat argitaletxe oso ondo iten nahi diana, Xabiroi batetik hasita, Astiberri bateaino, eta gero, mundu mailan, denok ezagutzen ditugun Spiderman eta Batman, ez? Orduan, komiki gintzan, zer esanik ez, anitza eta mundu oso sakon eta politxa dela. Eta gero, gainera, ez derrigorrez, baina adibidez, gaur egun gaztei handiz kostatzen zaiela, edo gero eta gehiago kostatzen zaiela pixka literaturan sartzea, adibidez, komikigintza, novela grafikoen mundu hau izan daiteke baliabide askion bat, pixka hor sartzeko, astean hartzen ohitura hori Netflixetik jeitsi eta liburu batekin jartzeko. Nik esango nuke, gero eta gehiago ikusten dela komikia hezkuntzan. Nik uste beti erabili dela, ez? Baina azken boladan ikusi daiteke ze nolako esperimentuak egiten nahi dian, eta zuk ondo esaten duzun bezala, badakigu gaur egun aisialdi modeloak erabat aldatzen nahi diala, eta letreta, zaletuak eta afizioa eta badagola, baina gazte txoi gehiago kostatzen zaiela, eta, komikien bitartez, haidia, pixkat hezkuntzan, esperimentuak edo sartzen, ez? Eta, kuriosoa da. Badator pixkat, referendatzea idei hori, de komikia badala arte potente bat, eta herramienta komunikatibo haundila. Hortxe, elkarrek sustatzen duen ekimen hau, ez dela lehiaketa, baina badu lehiaketatik zerbait ere, opariak. Erakartzeko, lehiaketen duten opariak sari horiek ere baina erraten zuten bezala, Borjak kontatzen zigun bezala, Iruñetik paseatzeko, Iruña ere bertze begiradatekin ikusteko aukera, marrazteko, gozatzeko, gainera, hortaz ez dugu solastu, baina, hauin batean, marka honek, ez, pixket ere sustatzen duen zerbait da, ez, komikigileen, marrazketan, jantzia dauden jendearen artean, ezaguna. Bai, oso marka ezaguna da, oso marka potentea eta denok, mundu honetan murgilduta dagoena, badaki zer da moleskine bat, badaki, beraiek banatzen dituzten produktuak kalitatea handiko produktuak dira. Eta, suertea daukagu, gure gaur egun esaten bezala partner edo dela, eta horregatikan edizio mugatu bada, horregatikan esaten dut apuntatu dezatela lehen bai lehen, zeren nahiko genuke milak aukitzea, baina ez da horrela, eta hemendikan luzatzen dugun gonbidapena lehen bai lehen iteko. Borja, konturatu nahi zoren, oraindik ez dugula erran noiz den guzti hau? Larun batean, hilako 22an, larun bata, bakizu kaso betan beti zaudela pixka bat behiratzen nahi seguralia ingo duen, eta badirudi hona ingo dula, apuntatzeko, teorian, saretik bai behintzat, azkeneko eguna ostegunean da, halatazak guztiz ere, azken momentuko rezagatu horiei ez diogu korik egingo, baina bai gustatuko litzaiguke zenbaki oso aproximatu bat eukitzea, ostegunean bertan, ostiralian asko jota, baita ere 11etakoa prestatzeko, ez da berdina egun edo 300entzako prestatzeko, ez? Eta horregatik berriz diot, luzatzen dugu bidapena, ikusleguari, lehen apuntatzeko. Boixen, badakizu, launbet honetan, beraz,
11. elkar sketch lehiaketa hori, marrazketa bera sustatzeko, Iruña lapitzez pixkat marrazteko, bakoitzak bere begirarekin, hori ikusiko da, bakoitzak zertan jartzen duen atentzioa eta bakoitzak nola gozatzen duen hiriaz, hortako delako. Borja, hementxen utziko dugu, eta hoxen, ea egun ederra ateratzen den, eta ea Iruña nola biltzen den arkatzarekin. Ea gila dan, eta eskerrik asko zuei, aukera hau emateagatik. Eta 22an ikusten gea. 22an hortxen beraz, mila eskerrik Borja. Honekin izten dugu asteazken hau, magazinean, orain uzten dizuegu bertzelako edukiekin, eta bihar, hemen egun gora beti bezala, hortzegunean. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.